Kaixo, Iban. Kaixo, Joni, Zemu. ongi, eta zu? Ondo, pozuk hemen etorri zagelako. Nire pozik, zurekin hitzeiteko gogoan okan da? Iban, dogaukoa zantzeu, aizoko munduan ikusi zantuko, nola zezien mundu honetan. Ni betidanik gustatu izan zaite aizkora betidanik, eta ez dut izan familian inorrola nire aita pixkat ibili zen, baina oso gutxi, eta orduan oso berandu hasi nintzen. Bai? Zer horretuntako? 28 urterekin, Floren Azabalek atera zuen, Floren Azaba Josi Naziok eta egin zuten Sakanako aizkora eskola, eta hor hasi nintzen. Eta zer deskubritu duzu aizoko bari aizkara? Aizkorako giroa, gero kirola asko gustatzen zait, askotan entrenatzen dut bordan, dauzka trunkuak eta entrenatzen dut bordan, eta beste batzutan basoan. Eta asko gustatzen zait, zuaitzekin, basoakin da egurrakin daukazun erlazio hori. Gainera, Nafarroan baso pila bat dago, parke natural pila bat daude, eta erlazioa emankorragoa izango da, ez? Han zuaitzaldetik deixente dauzkagu eta hori azorte bat da. Beste leku batzutan pinua dauzkate eta hola, eta guk hemen fago asko daukagu eta eskertzeko da. Zer deskubritu duzu aizoko bari aizkara? Esan duzu berandu hasi zinela, eta horrek suposatuko du norberantza ikasketa bat, ez? Eta berandu hasteak azkenean suposatzen du teknika aldetik nahiko zaila egiten dela. Adinakin hasten zara eta teknika aldetik postura onak hartzea eta hori zaila da. Ikusten dituzu aizkolari asko txikitatik hasi dienak eta horiek ez dute golperi faiatzen. Ni aldiz deixente faiatzen ditut. Horrek entrenamendu bat eskatuko du, nola antolatzen dituzu entrenamenduak? Entrenamenduak normalen egiten dut aizkorakin ibili astean 2 egun, eta gero gimnasioa astearen arabera egun bat edo 2, eta basoan pixkat ibili, baina egia esan basoan nahi baino gutxiago ibiltzen naiz. Gutatzen ez zidan esan alakoik basoan murtzen duzula egura eta emankorra iruditzen zain naturakin eta zer eduki behar da kontutan gehien bat aizkoa suposatzen du indaga, teknika, gauza asko, baina zure kasuan Ibai zer edukitzen duzu kontutan? Hori esan duzuna, teknika oso garrantzitsua da, teknika ona izatea, eta nik berandu hasi nintzen teknika aldetik pixkat faiatzen dut. Eta gero hori hobe da pixkat gorpuz gehiago izatea, aizkora errezago mugitzeko. Pixu gehiago. Nik adibidez, aurten ez dakizengatik deixente entrenatu dut, pixua galdu nuen deixente, eta orduan indarra faltatu izan zait azkeneko temporada hontan. Baina, pozik nago indako lanakin da. Ni hemen gako bat jarraitzen dut kirolariekin. Zure kasuan aizkotak ikusten zaituztegu plazan, egurago zen oso sakrifikatuta dauden kirol bada, eta aizkotak jendeak ikuspuntutik esaten dugu. Aizkolaria errez
ikusten dagoela, baina atzetik lan asko dago egiteko, ez? Bai. Egia esan lan asko, nik nekien, baina hasi nintzenean bakarrik egurra prestatzen, entrenatzeko. Prestatu barra daukazu egurra, txaflanak egin, jo azala jendu, gero josi, eta gero ja, azten zara, komeni da hori egun balenago bi egitea, fresko egoteko entrenamenduan. Eta gero entrenamenduan dena mozten duzu, ahalik eta hobekien, eta gero bildu egin behar da ere, txikitu, hiltzea jendu, eta lan asko dauka. Ez da frontoira joan eta raketa eman eta pilotakin ibiltzea, da aurretik lana dauka eta ondoren lana dauka. Orduan ongi etortzen da, laguntzaileren balin badaukazu, gauza horiek egiteko. Pentsa, zuek bakarrik ez moztearekin nahikoa izango zitzaizuen, baina hala ere prestatu behar duzue etxetik eraman da, bi egun lehenago egura prestatu eta horrek ere kenduko du behar duzuen entrenamenduaren zatitxo bat, ez? Bai, azkenean suposatzen du, ez dela bakarrik entrenamendua da prestatzea, gero moztea eta gero biltzea dena, eta egurra erosi barra dukazu, aizkora behar dituzu, deixente, zati batzuk onak ateatzen dira, beste batzuk bezain onak, eta azkenean dauka gauza asko garrantzitsua dienak eta behar dienak urteak edo baton batek erakustea. Zer eman dizu aizkorak? Aizkora, ezagutzen dituzula jende deixente, giro hortan sartzen zera, eta gero exhibizioetan da txapelketetan, jende askokin zaude zure zaletasuna dauzkanak, eta oso gustora zaudera bereekin. Eta noiz abien, bazkariren bat, afariren bat, eta... Zua adibidez, badaukazu txapelketa bat gogoan. Gogoan, aurreko urteko Euskal Herriko txapelketa, oberenak federazioetik ateazin da, orduan jokategoen bigarren mailakoak, lehenengo mailara igo ziguten, eta oso lan luzea zen, eta asko entrenatu behar izan duen, eta gustora gelditu nintzen egindako lanakin. Tensio deixente geneukan, lan asko zelako, baina gustora egindako lanakin. Claro, ez zuke beste gako bat jartzen dutena hori txapelketetan edo plazetan ikusten zazue egura mozten ez aizko gakin, baina bagutik sentimendu eta pentsakera pila pasako zaizue urduritasunak batzutan egon ezinak nola kudeatzen dituzue sentimendu horiek momentuan. Beti izaten da urduritasuna, tensio pixkat, gero jende asko dagoenean begira, lana gogorra denean eta ez daudenean ziur ongi ingo duzuna, eta orduan baiken duzuna da berotzerakoan alduzun einean konzentratu lan hortan eta bestea alde batera utzi. Alba duzu behintzat, zaila da, eta hasieran urduritasun hori nabaritzen da, baina gero hasten zarenean lanean da, pasatzen zaizu. Zu ezagutzeko gogoan, edakizakatuk baina, lango egunean deitu ginean hor poza eman zidan bat. Nik gauza bagantatu nahi zu saio bat daukazu, edo txapelketa horroko ezea, aizeko gakin juntezea lekua, plaza edo pilota lekua egiten den lekua, eta zer da lehenengo egiten duzuna. Lehenengo egiten dudana da, nik ez baditut trunkoak ematen exhibizio horretara, txapelketa baldin badabidez, trunkoak ikusi. Bai, eta ikusten ditudanean, ikusten dudanaren arabera, lasaiago nago edo ez. Nik esan dudan bezala ez daukat gorputz asko eta
orduan nahiago izaten dut egur ona, egur xamurra. Zein da zure helburua aizuko gamonua, berakazu helburu finkorik edo? Helburua da entrenatzen gustora nabilen bitartean, saiatzea pixkat txapelketetan gero onda hogekin ibiltzea, eta gustora ibiltzea ezkorakin, da jendeakin, da hori da ni daukadan helburua. Eta jendea ezagutu, aizuko gazaparte, hemen beste galdetzen dut, beste piano batean zer egiten duzuen, oizak eguazen ikasketa garaia zer ikasi zenun. Nik nekazari ingeniaritza egin nuen. Iruñan egin nuen, unibertsitatean, eta gero pixkat lan egin nuen hortaz, baina gero suhitzaietara sartu nintzen. Oposaketa prestatu nuen, atera nuen, eta orain suhitzaia naiz. Zergatik ebabako zenun ingeniaritza ikastea? Nik nahi nuen egitea basozaina. Baina ikusi nituen aukerak, kanpora atera barra naukan, eta ez zitzaidan, ez neukan gogorik kanpora ateratzeko Nafarrotik. Eta orduan, antzekoena zen, nekazaritza, ingenieritza, eta orduan, Iruñan zegoenez, hori hartu nuen. Horak ez Iruñan nagoela balitut ezagunak egin dutela, eta zer ez zuten ikasketa horiek, zer apurtatu zuten. Gehien bat, ohitzen zara ikastea, eta oposaketarako adibidez oso ongi etorri zitzaidan. Ikaste hori amontatzea mahai batean datua sartzen buruan, eta gero erlazio dexente. Azkenan unibertsitatean zaude jende askorekin, lagun berriak egiten dituzu, beste lurraldetako jendea etortzen da, eta hori. Eta ingenieritzatik suhiltzailea nolatan aldaketa hori? Beti gustatu izan zait suhiltzailea lana, eta karrera bukatu nuen, hasi nintzen pixkat lan hoitan pixkat sartu nintzen, baina gutxi, eta esan nuen, orain da garaia. Semeri gabe eta karrera bukatuta, oposaketa bat prestatzea, eta probatu nuen, lehenengoan ez nuen atera, gero probatu nuen bigarrena, hortik 2 urtetara, eta horria zorte izan nuen, atera nuen oposaketa. Komentatu dugu, aizuko ikasketak ingenieritza basozaina izan zenuen, baina hobetu zen suhiltzailea, baina ziur nago Ibanek bere momentu txiki libre horietan badituela bere zaletasunak zegutatzen zazu egitea. Lehen asko kirola. Pilotak, futbolea jolartu nahi urte askoz. Futbola, pilota, pala, frontenis, eta futbito ere, eta basora asko. Lehen eiza, orain ontxotara o familiakin ere, eta orain gehien bat familiakin pasatzen du denbora dexente, alabekin eta hola. Galdatu nahi duzu, kiroloiak komentatu dituztenak emako zizuten oinarri moduko bat aizuko gabako, ez? Bai, nabaitzen da beti, muskulu aldeti, nabaitzen da, lan deixentein da daukazula, gorputza prestatua daukazula, baina hori esan dizuena, ni beharko nituzke beste 5-8 kilo aizkora erraz mugitzeko eta teknika gehiago, baina oraindik badago denbora. Gizakiak garen enean, beste mundu
mundu, edut adjetibo jarriko, baina mundu batean bizikaka eta gizakio bezala bakoitzak gure kezkak ditugu. Zenturia zure kezkak zer kentzen dizu loa hauego. Kezka hundiena da guk bizi izan dugun mundu hau, ikusten dut gure seme-alabentzat uzten ari garena ez dela guk bizitakoa, eta hori pixkapena ematen dit. Kontaminazio aldetik, gero pandemia, gerra, eta gauz guzti hauek ikusten dut beraiek jaso behar duten mundua ez dela guk jasotakoa, eta pena pixkat ematen dit. Eta gainera, beraientzat ereduak ez dira baliabide honetan. Ez. Zer musika entzuten duzu? Bueno, denetarik, gaztetan izaten ditun talde batzuk gustokoenak, baina orain berdin zait eta denetarik entzuten dut. Euskal musika, Spotify daukat eta orduan egunaren arabera, euskal musika, o bestela garaibetako irratian jartzen zituzen musikak, gero talde batzuk ere gustoka ditut, Gorria Barrikada eta hori da, denetari pixkat. Lagogeiko hamakadakoa. Bai, asko, horietako asko. Ikusten zatutu, nego gogorakeko kontzertua dena ematen. Jute ziren. Konzertuta eta ez nintzen joaten, ez. Gutxi joan naiz konzertuta. Ni hori, herrian bizi nintzen lasai, taula, eta konzertutak iasan nintzen asko joaten. Musika entzuten nuen deixente, eta askotan basora joaten nintzen eta musika entzuten daula. Baina konzertutak iasan gutxi. Gero hasi nintzen pixka konzertu gehiagotara joaten, Donostian egon naiz 2-3 aldiz. Baina ez naiz oso zale izan konzertutara joateko, ez. Musika entzuten baina. Iban, badaki ez dakazula olako bola magikorik, ez da kare, igual badituzu eta egiazu erakutsina. Baina nola ikusten duzu zure burua hemeneko urte batzuta. Zer gustatuko luzezuke egitea edo burutzea? Ni, herrian bizi naiz urte asko, txikitan, gero unibertsitatea joan nintzen, egon nintzen Iruñan bizitzen, eta orain dela 2 urte bueltatu nintzen herrira. Eta orduan nahiko nukena da herrian bizi gustora, orain gutxi orain bezala, eta gero lekuak ere ezagutu. Leku berriak ezagutu, eta familiakin gustora gotea. Herrian eta kanpoan, leku guztitan. Ondasuna, ezagutu. Bueno. Ibak, mila eskak itutzea gaitu benetan. Zuri, aukera mateagatik zukin hizketatzeko eta oso gustora naiz. Xabiko dugu agemenetan eta nekera jarraituko zaitut aizkokak, bale? Bale, primeran, osongi. Agur. Bueno.